laguntzaile gero igotzeko, bale? Guztiok ezin duzu etorri hona gora, bale? Badakizu, ezta? Bueno, baina ikusiko duzu zer egiten dugun eta nola egin, bale? Aber etxien egiten baduzu gero aitagaz eta amagaz, laguntzailez, bale? Bueno, lehenengo nire izena, Jose Miguel Atabala Ganaz, eta ez direkin nago, ez dira nire laguntzaile Andarmari jatetzean, eta bueno, kaixo? Kaixo. Bai, entzuten da, bai, hori da. Eta berak erakutsiko dutzu zelan egin, zer egingo du gauza batzuk, eta begiratuko duzu nola egin, eta laguntzaileak esaten duenean igotzeko, igongo zarete eta laguntzaile, bale? Kenduko dut ausua. Bueno, ni Jose Miguel Atabala naz, Galdakotarra naz, eta ez dibe bai Galdakotarra da, Orduan, danok gara hemen, pentseot guztiak Galdakotarrak, ez da? Bueno, azteko, egingo dugu plater batzuk, baina esango dizuet, akutsuet, zer da elikadura, badekizuet? Alimentación, zer da alimentación, ez da? Bueno, elikagai bat jaten digun produktua bat da, ez da? Horrezatik. Eta gure gorputza funtzionatzeko behar dituen mantenugaiak ematen ditugu, bale? Zeintzuk dira mantenugaiak funtzioak? Bueno, gutxi gora bera, 3 dira, ez da? Hori da, apurtzu bete gongo txapa bat, baina 3 lau mugiletu esan dut, bale? Venga, zer da funtzio energetikoa bata, funtzio energetikoa. Eta nortzuk emoten dabe hau, energia emoten dabe, eta nortzuk direz. Olioak, urina, margarina, azukrea, patata eta zerealak. Beste aldetik, funtzio estrukturala. Eta nortzuk dire emoten dabe hau, proteinak. Eta nun dauz proteinak, badakizue? Badauz, haragian, arrainan, arrautzan, esnea eta lekaleak. Eta azkenengoa, zein da, funtzio erregutzailea. Eta zeintzu direz, vitaminak eta mineralek emoten dabe. Eta zein produktuak hartutzen dugu hor, frutak, barazkiak, haragia, arraina, lekaleak eta lango gauzak, ez da? Horregatik, garrantzitsua da elikaduraren piramidea. Zuek igual ikastolan ikusi duzu holango piramidea bazkaltzeko egunetan zenbat bider bazkaldu behar gauzak. Ikusi duzu guztiok? Batzuk ez? Bueno, ikasi behar duzue, Ze hori da garrantzitsua, jakiteko zer behar dugun jateko egun batean edo aste osoan, ez da? Horregatik, behar dugu jakiteko zenbat fruta jan behar dugu egunero, frutak edo barazkiak, eta gero gozokiak gitxienez. Hartzen da guzto, bat edo 2 bidez astero, gozokiak ezin dira eran egun guztietan. Bueno, badakizu zer dan eskorbutua? Igual batzuk ezagutuko duzu, talde bat, musikala. Nagusiak bai, jakingo dabe. Ez da? Eskorbuto. Bueno, ja, apurtzu zaharrak direz, baina, bueno. Bada, da, gaixotasun bat. Eta zelan agertzen da eskorbutu hau? Vitamina C ez dekugula, igual, ez badozu jaten frutak edo barazkiak, zer gertatzen da? Eskorbutu agertzen da. Eta gaixotasun bat da, eta hori konpontzen da, jaten baduzu ostera bere frutak eta verdurak. Baina, zer gertatzen zen? Marinenak joaten ziren kolonekin eta horrekin, itxasuntziak ez eukan frigorifikoak eta, bale, orduan, zer gertatzen direz frutak eta barazkiagaz, desagertzen direz lehenengotan, eta azkenean ez dekuen. Eta zer gertatzen da, ez baduzu jaten hori, vitamina C geratzen da. Geratzen baduzu vitamina C janbarik, zer gertatzen da, eskorbutu agertzen da. Eta badikizu hor, iparpoloan, egopoloan, zigaitek izkimarak, ez dekola eskorbutua? Aber nor daki hori? Zigaitek, ez dago, ez dekola frutarik eta barazkiak ez dauzan, ez da? Zer jaten dabe? Arrainak, baina zein parten arraina agertzen da vitamina C? Da, gibelan agertzen da. Gibela da oso importantea, zerrienak, behienak,
txerriek, ez behiek, bakarrik dekola fokak edo arraina. Orduan jan behar dutela fokaren gibela, edukiteko vitamina C, eta emoten dabe vitamina C eta hierro eta hori gauza, bale? Ba hori da, eta galdera egiten baditxue zuei zein da zuretzat placer gustokoenak, zein da zuretzat? A ber, bat emanan. Espagueti a la carbonara. Zer gehiago? Makarroiak. Makarroiak a la boloñesa, hori da. Eta pizza, bai, ezta? Bueno. Gitxi gora bera horrek izaten direz, bueno, nahiko da. Ikusi dut, gitxi gora bera pasta, huevos fritos con chorizo, ¿no? Bueno, hori da. Pistoa con huevo. Bueno, hori da importante, no. Pistoa jaten baduzu, deko zu barazkiak, orduan ondo. Hori da. Oso goten da, ezta? Bueno, esango duzue zuek, izango dela, edo pasta, edo pizza, eroango gauza, ezta? Eta gaur, erakutsiko dutxut, jaten duzu, zuek igual erosten duzu, pizza ja egina, ezta? Edo igual etzien erosten bada zeo zer norbaitek egiteko basea, pizzarena, eta ikusko duzu nola egiten, eta zuek aukeratu produktuak jartzen goien eta labean sartzeko, ezta? Baina hemen erakutsiko dut solean egiten da azpiko masa, bai, ikusiko duzu. Eta gero bai, jente egoten da hemen, ezin da jan gluten, ezta? Zeliakoak esaten direz, eta bueno, agertzen direz jente asko, eta horrezetarako aukeratu dugu beste bat, egingo dugu pizza bat, baina basea ez da izango pasta hau, izango dela berenjena bat. Bale, erakutsiko zuet nola egiten leke, nola egin leke horako gauzak. Bale? Hasiko gara segida, baina bebai behar dut 3 laguntzaileak, esan dut ez, ja aukeratuta dakolak, esan dizuete 3 etorri hona. Ez direkin laguntzaile behar dut. Eta ingo duguna da, berai, hildak. Badakizu zer da hildak? Bueno, ja. Hori ja, munduan ez. Zer hildak direz, gureak. Euskal Herriko produktua da. Zuk irtetzen bazara Burgosetik berantza, eta ikusten hilda. Bueno, igual ja taberna batzuetan ja ikusten dabez, ja jente guztia ja kopiatzen dabez, eta hartu eta alde guztietan ikusten dugu. Venga, 3, 4, venga, ba, 4, vale? Venga, hemendik, zelan da zu izena, ber. Paula, Ione, Sofia, Noa. Venga, orduan jomo zarete, ona, laguntzera. Horrek igual, konduko dugu, tartak, zekarri dugu, egin dugu, tarta, 2, holango gauzak, jateko gero, bale? Direz, tarta de Santiago, esango dizut, nola egin, erreza da, eta hau, jan leike, gluten, ezin duela jan, osea, gau ez deko glutenik, bale? Eta hasiko gara, zuek, ingo duzu hemen, atarako dugu, lehenengo izango da, ingo dugu hildak, parkatu, egatuko dorantza, ingo dugu hildak, nola ingo dugu hildak? Deko gomean zeituna, deko hemen antxoak, eta hemen deko piparrak, ezta? Eta honekin ingo dugu, eta bebai deko hemen arrautzak ja, egosita, arrautzen txikia direz, kodornitzekoak, bale? Eta hemen deko antxoak bebai, bale? Ba, hasiko zara zuk, erakusten, eta hemen jarriko duzu. Banan, nola egin? Lehenengoa, hasiko zarete honekin. Bat, azituna bat, gero holango bat, gero da, antxoa, eta azkenengo arrautza, bale? Venga, hasiko gara. Segaitik da hildak importante hemen Euskal Herrian, ba, behitu, ni joango naz datorren ekainean, joango naz Japoniara, emoten afari bat, 60 pertsonentzat, eta hotel bat 100 pertsonentzat. Eta produktu bat izango da hildak. Erakusteko Japonian zelan egiten dugu guk, haiek deko bebai, barazkiak sartuta vinagrean, ozean deko ospinean edo sartuta, bale?
importantea da. Bueno, hasiko gara egiten masa pizzarena. Ja ekarri dut ja egina, justo egin dut goizetik. Hau da masa egiteko, baina erakutsiko zuet nola egin leke etxien oso horreza. Pentsio eta atara dugu hor edo dekusun eskegita errezetak horre ataratzeko eta egiteko etxien, bale? Edan dultura, zereko ja... Zer behar dugu narako? Bitu, behar duguna da, dekogu hemen, levadura. Levadura royal, badakizu zer den, itxu gara bera, bata da ogientzako, eta beste da pastelentzako. Hartu, ogientzako, hemen da, 15 gramo, bale? Botako dut hemen. Eta behar dugu, ezatuko dut, alde batetik deku 15 gramo, hau da, levadura hori da, legamia, prentsatuta. Gero, dekogu, behar dugu ura. Ura dekogu hemen. Zema behar dugu, 150, bale? Etzatuko dugu. Epel, bale? Eta botako duguna. Ato nahi duzu. Zoi nozen da. Botako dugu gona. Gero, behar dugu. Apurtzuen gatza. Apurtzuen bakarrik, bale? Eta behar duguna da. 250 indar. Harina, fuerza. Badakizu? Hori da. Hori hilik gara da. Ipini gara da. Orduan, jarriko dugu apurtzu bet hemen. Berreun da berrogetan mar, bale? Jarriko dugu orain, hau, bakarrik. Txenako mutxe zara, ondo? Besti? Bai. Bueno. Ipiniko dugu hori, eta apurtzuet, eta denbora honela espero egiten dago. Utziko dugu 10 minutu, bale? Gitxi gora. Utziko gutxita, 10 minutu, barru, ikusi dugu zelan geratzen, bale? Eta gero ipiniko dugu ostera be, ipiniko dugu hau, osoa, eta apurtzubet olioa, bale? Esango dizut osoa. Bueno, baina nik ekarri dut ja egina. Eta zer ingo dugu? Hemen gainien, luzatu, akenduko gunetik, papela gainean, bale? Hau, egin leke holan, ez da, badakizu ez da, ekotzen direz jentea da, gorantza eta berantza, ez da? Egin leke, baina guk ez dugu egin. Nik ez dakit egin. Egingo dugu, apurtzu behar luzatu. Masa, bueno, apiko dut zati bat bakarrik. Duen bestea. Eta apurtze gainak hau. Eta hemen zekartzen dugu. Zuk usaintzen duzue pizza bat zer usaina dekola. Bakizue, zer izaten da usaina. Zein da? Pizza bai, baina zena, zein da erakutsiko dut, nekote polboa, no? Oregano. Tomillo eta oregano. Ikusi duzu oregano? Ez dakit dut dagoen. Albahaca
bakateko den tomino, baina usain gehiago emoten daben pizzari izaten da oregano, bale? Baitu hemen da. Baitu hemen dituzu. Oregano, bale? Zuk jartzen baduzu hori bakarrik labean, eta eusetzen baduzu, egiten dabil jentea hemen pizza bat, eta ez da, pizza. Bakarrik oregano bat da. Bueno, dekugu hemen, eta egin du beste bat hemen, txiki bai. Usatuko dugu. Egin leke, hainbeste bider, nahi duzuna. Moduz, eta gero ipini hemen gaztaia, zein nahi duzuna, ezta? Ipiniko dugu hemen, orain dekogu tomatea. Zer jarriko dugu goien? Tomatea. Tomatea da garrantzitsua, ezta? Azkenean, pizza bat da zu jartzen duzuna, ezta? Eta alde batetik jartzen dugu, baina importanteena da tomatea, gero gaztaia, eta gero nahi duzuna, ezta? Hori direz garrantzitsuna. Eta oregano, hori bai. Piniko dugu apurtzu eta hor. Koiara bategaz. Gainean behar da, ipini gainean, Luzatu. Bale? Eta alde batetik, eta hemen bai, beste bat. Txiki esango dago. Bai, zabalduta daude. Jarriko dugu apurtzu bet. Pernille, edo jamon jor. Apurtzu beten gainen, eta gero azkenean gaztaia eta oreganoa, ezta? Botatzen dugu, eta gero zu nahi dozuna bebai behar dugu, Behar dozuna, nahi dozuna jarri. Etxien dekozun txorizoa, eta zelan da mortadela, edo nahi dozuna jarri leke, bale? Bueno. Bai, ikusiko duzu gero, azkenean. Eta usaina ekarri dugu. Ekarri dugu emmental frantzez. Baina zuk jarri leike hemen nahi dozuna, bale? Jarriko dugu gaztaia, gainetik. Eta behar duguna da, hau, oreganoa, ez da? Eta ikusi dugu zein minutu batzutan egongo da ja usaina, pizzaren usaina. Zineman. 200 gradutan egoten da, jarriko dugu hemen. Eta garrantzitsua da bai, hau, papelak erabili etzien, bale? Aitagaz eta amagaz lagundu, baina kontu zibili, bale? Ja, horrekin dekogu pizza bat. Gero, nahi dozuna jarri beste gauzak? Jarri leke nahi dozuna, bale? Hau ja, hasi da ja fermentatzen. Gitxi gora bera. Orduan, botako dugu guztia, gurina guztia, irina, parkatu. Bebai, botako dugu, zein da, olioa. Olioa behar dugu, apurtxu bet bakarri, bale?
50 gramo, bale? Mililitroak edo gramoak direz, berdin direz, bale? Eta jaeko guia dana, osoa. Dugu zabaldu. Gozonda. Eta hau, eskuaz lan egin. Piniko dugu guztia hemen. Eta masa guztia, egingo dugu masa bat. Dekogu masa, eta hau egin leike, etxien egin behar duzue. Eskuagaz erabili. Ikusten da? Bueno, igual, ikusten da hemen. Deko ja, kasi egina. Itxiko dugu ustera bere fermentatu. Eta horrezegetik garri dut ja egina, itxaron behar dugu denpora asko eta horrezegetik. Bueno, beste gauza bat da. Oso ondo, zelan dauz? Zelan doaz? Jode, zenbat egin duzue, Zerako pasada. Me cago en la leche, ze ondo. Bakizulez, jente asko hemen, Bizkaian, bizi direz, eta ez dakitela bez egin hori, Osea, que ya gauza bat da. Bueno, dekugu hemen, orain ostera bere itxiko dugu boltza, eta beste ordu bat kasi itxiko dugu, eta egina egongo da, bale? Gitxi gora, begiratuko dugu zelan doan hau. Labean dekugun gauzak. Hasiko direz usaintzen, ez da? Apurke. Bueno, problemarik dekogu, jente asko da hortik, ezin dire deko arazoa zeliakoak direz, eta ezin dire gurina eta irina, ez da? Orduan, ezin dela irina, zer ingo dugu? Kenduko dugu hau osoa, garbituko dugu hau, apurke. Eta, amaitu duzu edana guztiak? Bai, azitunak ja amaitu bira. Bueno, bai. Bale, ingo dugu beste brotxeta batzuk. Bai. Zein direz? Piperra, ebagiko txut, piperra, asenarioa, eta gaztaia, freskoa, ez da? Zein da, hemen, asenarioa. Txerri tomateak, kendu dugu azala? Ez, beraiek egingo dute. Venga, hori da. Hasiko direz, beitu, txerrik tomateak nahi baduzue kendu azala, zerin behar da? Sartu uretan oso beroa, ez da? Emoten duzu, apurtxu bet, kutxillogaz egiten duzu kruza bat, eta sartzen duzu ure bero-beroa, sartu eta atarakasi, 10 segundu eta nahikoa izaten da. Eta zer agertzen da, hemen, holango gauza, ez da? Bitu zer erreza da, hau kentzea azala. Bale? Bakarrik minutu ez, 20 segundu. Azala kenduko dugu eta epiniko dugu. Gero behar duguna da, ebagi gaztaia, ez da? Piperrak itxiko txut hemen. Ezti, emongo txut hau. Bai. Hemen. Eta gaztaia emongo txut. Ebagiko dugu... Gaztaia zeko, zuz? Gaztaia hemen, bai. Nahi baduzu ebagizu, handik? Bai, bueno. Bale, ba. Itxo grabera eta zenario dago hemen, egosita ja, Bale. Txain. Hori da. Negabiz ere ebagitzen gero egiteko, brotxeta batzuk, eta honek egingo dugu azkenean, momentu batean, sartuko dugu, ipiniko dugu sartaen batean, eta emango dugu apurtxu bet beroa, bale? Zeran doaz, ondo? Bai. Batxu egingo dugu, ez dugu egingo asko, ez da? Honekin, baina besteak irten direz asko, ez da? Bai, pila bat. Bale, primera. 40 minimo. 40 inguru. Bueno, danontzat ez dala egongo, baina... Ja, bueno.
Gero, zer behar dugu gehiago, gaztaia. Bai. Venga. Txaun hau eramaten dut. Vale. Igual. Bueno, egingo dugu batzuk, brotxeta batzuk, ezta? Alde batetik, izango da hilda, normala, gero hilda brotxetan da azenarioa, txerri tomatea, piper berdea, gazta, freskoa eta piperra berdea, ezta? Horrek egin dugu beste brotxeta batzuk. Luzeak hartu, bale? Horrek egiteko, bale? Ez di? Bai. Ibakiko txuta hau. Bueno, ibakiko dugu zatitan. Eta honekin egingo dugu brotxeta batzuk bai. Vale. Beste bandeja bat dekozu edo... Beste bandeja bat dekozu edo... Bandeja bat, igual, nahi dozu beste holango bat. Bueno, lengoa, igual. Eskizeko gu. Ah, bale. Hau holango bat, bale. Bai, oso hemen. Igual, bai, eskina bat. Deko platera be bai, Bai. Bai, baduzu platerak erabili. Bai, hobeto. Gero erakutsiko dugu hemen, plater batzuetan. Nahi dozu hau. Bale, bai. Garbito apurtzu betek endu edo. Bai. Hori da. Bale. Eta hemen gotzu dira gaztaia, freskoa. Bueno. Esan dizun bezala, ezin dola jan irina. Venga, horrenkin nahikoa esango da. Hemen dekozu, bale? Bale, bai. Beste batzuk. Eta hori bota zakarrontzira, hori bote, bai. Zer dekogu? Beste gauza bat. Behan jarriko dugu, ez dugu jarriko masa. Ezta? Jarriko duguna da berenjena bat. Bale, berenjena izango da. Josemi. Bai. Egiten goaz edo... Bai, hasi egiten, bai. Ekuzu ja, ez da, tomate bat, eta azkenean izango da gaztaia, bale? Bale. Eta trapue dekozu hemen, atxien, dekozun emetik. Dekozue. Garbitzeko bai, eta hor papela bai. Bueno, egingo duguna da, ipiniko dugu hemen urtsubetau. Bai, hartu. Eta ipiniko dut zua, bale? Apurtzu bet. Ja, hemen azten da usaintzen ja. Kasi ja. Ipiniko dut olio apurtzu bet. Eta batzuk egingo dugu. Hau izango da. Kenduko dugu masa eta jarriko dugu hau, bale? Gitxiko bera 4 zentimetro inguru ebagi, eta honekin egingo dugu batzuk. Bueno, pasatuko dugu apurtzu bet emetik, sartainetik. Eta azkeneoa izango da frutarena, ezta? Zin, bai. Bale, ba. Frutarena dekogu platanoa. Bai, marrubia, mandarina, sagarra eta hori, bai. Horrekin egingo dugu, bale? Egin duzuen, eskak? Bai, guztiak? Jo, ze ondo, Hor doaz.
Ez da lehenengo bider, Zue egingo oso ez, ha? Ole, bitu zelako eleganteak direz, Haitu, Holantxe irten behar direz guztiak, Bueno, oso ondo. Bueno, ja ekogu hemen apurtxu bet egina, bakarri zada salteatu apurtxu bet, eta jazta, bale? Zuek ez hartu eskue hemen, Nire dekote apurtxu bet egina, baina zuek ez. Apurtxu eta oliagi hau. Eta egingo dugu berdin. Pizza bezala, egingo dugu berdina, bale? Txiko dugu hemen. Jazta. Buelta bat, eta kanpora. Hemen ipiniko dugu tomatea, baina tomatea naturala, bale? Ebaiko dugu kutxiogaz. Tomate naturala. Hemen jarriko dugu. Fino. Tomatie. Goien. Bai. Tomate. Ze behar dugu giau? Apurtxu bet jamon jor. Eta hori oso gustokona da jateko egun guztietan jarrilik ez, Ze honek direz barazkia guztiak, apurtxu bet pernille eta jazta. Eta norbaiteke vegetariano bada edo vegano, ja jente asko agertzen direz jametik. Eta apurtxu bet gaztaia. Eta ezin da falta, pizza batean zein da oregano. Eta horrekin sartuko dugu labean bebai. Zean dauen. Kasi ya. Bueno, ya deko itxura ya, oso gozo, vale? Iepa, Josibarik. Bueno, sartuko dugu labean hau bai, eta amaituko dugu egiten hau. Eta orain irakutsiko dizuet, nola egin leke, hemen falta da oregano, ez da? Usaintzen da hortik oregano, edo ez da iristen horra? Bai, bueno ba. Ez. Bai, hartu hori. Venga. Bueno, hori da pizza eta brotxetak egingo duguna, ezta? Alde batetik, jadekogu ja hildak, eginak, behitu ze politak dauz, erakutsiko zuet, ederra dauz, hemen ja arrautzarekin, oso onak, inditu, bai, nik eramango dute japoniarra, holangoa izango direz, gitxi gora bera. Venga, orain hasiko gara frutarekin, bale? Zer, behitu, dekogu, alde batetik fresak, marrubiak, matza, mandarina, platanoa eta zagarra, bale? Horrekin nahiko duzu? Bai. Eta gero hori emango dugu eta jarriko dugu azpurtxu bet txokolateagaz, bale? Emango dugu honekin, apurtxu bat, bale? Eta txokolate ez dekogu hemen mikroondas, orduan zer egingo dugu hemen. Piniko dugu hemen. Txaro, ne? Bueno, hartu aldu zuen palua baina. Bale?
Deko gor txokolate gero egiteko brotxetarekin. Bueno, ja pasatu dugu hori, gildak, brotxetak eta holango gauzak ez da, eta pizzak. Eta egingo duguna da gauza bat. Gaur, ja hasiko da, ja beroa dau, kanpoan, eta ja gure etxean bebai sartu da, eta zein da niretzate, Andaluziakoa da, baina gazpatxo. Gazpatxo andaluz, esaten dugu, ez da? Baina hemen bai egin leke, ja beroa, ja datorron gorantza bebai, eta arrotxegatik ja egin leke hemen, ez da? Gazpatxoak. Baina guk egiten dugu gazpatxoa da oso horreza da, bale? Emango dut errezeta, alde batetik ipiniko dugu angurri gazpatxoa. Angurri, jode, ez dakite... Angurriz. Bueno. Gazpatxo de sandia izango da, baina angurri gazpatxoa, bale? Ez nekien hau dekola izena euskaraz angurri. Pastela bai, gero erakutsiko txuet nola egin leke pastela, bale? Baina hartuko dugu alde batetik angurri, edo nahi baduzu sandia, oso gorra dago, holantxe. Eta atalako du gorrie bakarrik. Eta pisatuko dugu guztia, bale? Gitxi gora bera, irtetzeko beti ondo. Alde batetik jarriko dugu sandia. Ni sandia esango du izena, ze angurri ez dut inoiz entzun. Epiniko dugu 500 gramo, bale? Beste aldetik, epiniko dugu tomate 2 edo 3, beste bat piperra berdea, eta behar dugun hemen egiteko gatza eta modena zuria behar dugu. Hau da produktu berezi bat, nik erabiltzen dugu guztietan, eta oso... ez deko zue holango bat zuria modena normala, ez da? Beltza. Egingo duguna, itxi guztiak hemen, 500 gramo, justo, ja, venga, jazta, itxi da. Gero, probatuko dozue, ze hau, baitu ekarri dutena. Eta beste bat, Hemen dago danontzat, apurtxu probatzeko, bale? Azkeneko momentuan atarako dugu. Behar duguna da, beste bat, puntilla deko zuhor? Bai. Hemona, apurtxu bet. Eskerrik asko. Tomate, gorrie, ja gabrituta dago, eta botako dugu hemen, bale? Bai. 2 tomatea, hori handiak, edo nahi baduzu 5 holango txikiak, hori da, baina gustatzen da pilo bat niretzat. Bueno, ametik, gero biniko dugu olioa, eta gure ospina, zuria, eta ez badeko zuria, beltza epagarri, itxi gora bera hau, igutara, 50 gramo. Justo. Olioa, bai, hartu, nahi dozu. Olioa, zema da, 500 gramo, bale? 500 gramo, 500 mililitroa. Gatza, apurtxu bet, eta piperra bebai. Erdia jarriko dut. Eta ure bebai, behar dugu, bale? Bilboko ura. 500 gramo bebai. Bon, hau, ni eukin nuen jatetzea Bilbon, Aixian izan zen, jatitzea, eta Melia hotelean sartuta zegoen.
Eta egun batzutan egon zen, igual ez duzu ezagutuko, Isabel Pantoja ezagutuko duzue? La Pantoja. Egon zen, kontzertu batzuk emoten hor justo alboan, eta loiten hotelean, eta egon zen egun batean afaltzen. Eta holango gazpatxoa gu jartzen dugu aperitiborena, ezta? Udan, zeda oso gozoa jateko eta hori, ezta? Eta bera probatu zen, eta jode, eskatu zen, bier, nahi dut holango, baina jarra bat osoa, eta hotza, izotza gaz, na pasada. Eta egun guztietan egon zen, afaltzen, berdin-berdina. Hau ja egina dago. Eta oneri izaten diogu el gazpacho de la Pantoja. Beitu hobe bai, ja, kasi egina dauz. Eta zer ingo dugu honekin? Ja dekogu, erdi eta gazpatxori zer jarri behar dugu. Nik ez dut jartzen ez berakatza, ez kipula bez, Ze hori zaporeak izaten direz gogorrak eta horregatik ez dugu jartzen, Eta ogie, zein ogie jartzen dugu? Gluten ez dekotenla. Eta dugu batzuk, zati batzuk. Eta, ja, prest dekogu, kasi, minutu barru sartuko dugu honean, eta atarako dugu, bale? Bueno, hori, gero probatuko duzue, zedekarri dute batzoak, eta probatzeko alde batetik gazpatxoa, beste aldetik tarta, eta esango dizuet, Santiago tarta zelan egin leke zure etxean, ezta? Zeran sozie? Jo, etxe polite dauz. Oso politak, neskak? Etorreko ze behar zarete andarmari ere, bai, laguntzera, nire laguntzera. Joder. Bueno, leti, estibalit bakarri dekote emeretzi urte, ez da? Ez, amazazpi. Pinu dute urte bi. Eta, jode, una pasada da, osea, que oso posik gauz, berarekin. Txokolate ya, erdi ya... Dago itxura deko, ez da? Kusten duzu hortik? Ja egina daukazi, Txiko duko jara, da jazta. Bueno, jarriko dugu hau, pasatzen. Baina dugu ja egina, Jarritzen dugu hemen. Eta topera. Hartuko dugu hau pasatzeko. Eta jazta. Ze erreza da, eta ze gozo da, eta itxiten baduzu frigorifikoan, gozo egoten direz. Eta hau aste osoarako dekozu ja prest. Holako batekin, dekozu ja pasatzen dugu emetik. Eta zuek esango duzue gero zelan dagoen, bale? Probatuko dugu guztiok, gitxiko arabera, danontzat egongo da,
Termomisa badeko zu etxien, hobeto, Ze termomisa da una pasada. Pasatzen du harinago, eta baina ez duzu beharrik, ze kostatzen da pilo bat. Holako batean nahiko daz. Zegoten az hemen, klaseak emoten, eta jete esaten dabez, nik esaten duen produktuak erosten direz etxien, eta, badakizu zer da runner da aparatu bat erabiltzen dugu askotarako, eta jente esaten dabe, nire emazteri izan duzu, eta nire emazte erosten beti. Digo, probatu behar da, zer direz beste erara egin leke gauzak, ezta? Bebai nago emoten arratzaldean, goizitik nago lan egiten Andramari, baina arratzaldean egotenaz hartzandan eskolan, eta klasek emoten, eta bebai, jenteari erakusten diogu, nola egin leke gauzak runnerekin, eta enbasadorearekin, eta holango gauzarekin. Egina dau, probatuko dugu, pizza ja, hemen ja, egina dago ja bebai. Probatuko dugu, haber zelan dauen. Gatza putzu bet falta da. Eta nahikoa da. Gero probatuko duzu, bale? Hemen dekot eta besteak hemen. Oso erreza da. Ez dakite kanpoan egongo dan ezkegita. Antonio, ¿está pegado fuera el cartel de...? Bai, bale, ba. Nahi baduzu gero, irtetzen zarenetean, hartu argazkia telefonoagaz eta horrek dekozu errezetak egiteko, ezta? Angurri gazpatxoa da hori, gazpatxo de sandia, bale? Garbituko dut hau, apurtxu bet. Ja, erabiltzen dugun etxien gauza guztiak izaten direz, erabili. Edo prestatu, ezta? Etxien prestatzen dugun, igual gauza guztiak, ja, zeo zer hartzen dugu Japoniatik errezetak, edo txinesasko sukaldariak, eta gauza bat dala, ezaguten duzu, rollito de primavera? Bueno. Gaur ingo dugu apurtxu bet hemen, gaitxi gora bera nola egiten dugu, bale? Kenduko dugu gauza guztiak erditik, eta hasiko naz ostera bere. Txokolate erdi prestatuta dago, gero botatzeko gainetik. Nahi behozu, dau prest, ja, A ber, hori... Ui, zenbat dauz, me cago en la leche. Igual, jarrileke... Guztientzat, bestela. Holan guztiok jaten dute. Guztiak probatuko dut. Baina nahi dut, igual, jarriko dugu, ezin da. Eta hau, igual, ebai duzu, ez. Ez dugu beste bandejarik jartzeko hor, jodez. Igual egingo dugu gauza bat. Honek jarriko, kontuz ibili, honekin. Kaja guztiak. Bai, kontuz. Ipiniko dugu plater gainean, horrek. Ez di? Bale, bai. Eta ja honekin amaitu duzu, Gero probatuko dozue. Honek jarriko dugu hemen gainean. Bale? Eta honek nahi dut txokolatek emon gainetik. Bale, bale. Boitu, ze politak agertzen direz. Zolako ederrak, Bueno, hori direz, bi jarri eta gero jarri... Hori induzuzuk? Ze ondo. Bai, berdina direz guztiak, ez da? Bueno, hau itxiko dugu hemen. Ipini hau, eta hau garbitu, eta ipini erdi hemen, eta gero ipini txokolate gainetik, bale? Venga, ba. Hemen dau. Kontu zibiliz, hau apurtxu bet bero dago, Bale? Bitu zelan dagoen txokolate. Ja, prest dago, ja. Bale, itxiko txuet hemen? Venga. Bueno, hasiko gara egiten, azkenengo platere izango dago, ezta? Ja gitxi gora bera, pentseot danak ekarri dutu.
Bueno, Santiago tarta falta da, baina ez dugu egingo hemen, ze behar dugu gauza batzuk zelan da, minipiner bat handie eta hori montatzeko klarak eta hori, ez da? Zuringo. Baina emango txut errezeta, bale? Santiago tarta edo arbendol bizkotxoa. Arbendol, bizkotxo de almendras, hori da. Osagaiak, zeintzu direz? Hau da errezaga. 200 gramo zuringo, claras de huevo. 200 gramo azukrea zuri, hori ez deko azarik. Eta 200 gramo arbenbola irin edo hauntz. Irin edo hauntz. Bueno, arbenloa ez harina de almendra edo almendra molida. Eta beste aldetik 200 gramo gurin. Eta zerin behar dugu alde batetik zuringo montatu, makina bateagaz hobeto, eskuagaz apurtuko duzu eskua. Orduan hobeto da makinagaz hasi montatzen. Gero, ipiniko dugu apurke montatzen dagoenean, apurke azukrea. Eta beste aldetik ipiniko dugu gurina berotzen, eta berotuta zegoenean jarriko dugu 200 gramo harina de almendras, bale? Eta dana batera ipiniko dugu bol batean, eta eskegiko dugu, behitu ikusi duzun bezala, hemen dago eskegita, hemen dagoen, hau da, errezetan mondutxun erdie izango dela, bale? Gitxi gora bera. Etxean jateko oso ondo, eta hau oso gozoa dau, bale? Eta hori behar duguna, bi bider egiteko hori, bale? Oso errezeta erreza da. Eta jarri leike, etxien, gero sartu behar dugu labean, 200 grados, gitxi gora bera, 30 minutu, bale? 200 gradu, gitxi gora bera, 30 minututan. Begiratuko dugu, ez zelan duen. Beitu, ja dago ez, preste bai. Honek direz, egin duguna, errezetak, pizza berenjenarekin, ez da? Jadekugu hemen. Vale. Bueno, eta beste aldetik jarriko dugu egingo duguna da, nondekot, hemen, pasta filo. Bakizu zer dan pasta filo? Ja esagutuko duzu batzuk, ez da? Ja guztio ikusten duzu pelikula ez, telebistak, programak, egiteko sukaldatu. Sukaldatu ikusten duzu ja, zelan da, Masterchef edo, hainbeste programa dauz. Beitu, guk grabatu dugu Andramarin, ETV baterako grabatu dugu programa bat. Izango da, hasiko da, ez dakit ondino ez dago azteko denpora jarrita, baina grabatu genuen ia hile bat pasatu dire, eta izango da, nik lan eta zu jan. Claudio Landa da aurkezlea, eta berarekin egun batean osoa, Andramarin prestatzen plater batzuk, gero jenteari emoten bazkari, eta hori. Eta laizzer, agertuko da telebista, bale? Ete batean, izango da. Behar duguna da, egiteko plater hau, behar duguna da, alde batetik, kipula. Puntilla deko zuertik? Puntilla. Bai, hor. Eskerrik asko. Oso, ondo. Pinuzu txokolate osoa? Bai. Oso, ondo. Neskak, eskerrik asko lagunta, me kauen diet. Zelango neskati laguntasuna pilo bat emon dio, Jadeko gu prest, honek, horrek eta horrek, bale? Gero, perporatuko duzue, bale? Aber, venga, joan eta eskerrik asko, venga, txalo bat honeri. Bai. Sí, tranquil. Ni esker, agur. Inbigiko dugu hau, egiten, alde batetik behar duguna kipula gorrie, ez dugu behar, baina niri gustatzen dako asko, ninaz eslofuren munduan, sartuta dagoen, eta erabiltzen dugu kipula morea, zaiako kipula morea, ezta? Eta ebagitzeko hau, kutsillo berezia behar dugu, holango kutsillorik, hauken dugu berdik. Bai.
eta, bueno, egingo dugu Juliana, bale? Alde batetik ipiniko dugu gura, ze behar dugu egosi, hau, berza. Zeran da euskaraz? Asa. Asa, ez da? Asa. Hori da. Fraude posible. Telefonoan, beti bezauz. Temperatura, da. Bueno. Alde batetik jarriko dut hemen tipula apurtxu bet. Beste aldetik jarriko dugu asa, ebagita, Julianan, bebai. Behar duguna erdie egingo dugu. Bueno, ja deko zu horri eginia, bale? Bai. Bale, hasiko gara. Ba, nahi baduzu, joango gara, hau jartzen honekin, basu batzuetan, hortik. Bale? Hor deko zu basuak. Bai. Zenbat gutxi gora bera. Ba, guztiak. Hemen dauz, pilo bat, ez dakit zenbat dauz. Bai, Eun, hori da. Ba, gitxi gora bera hemen egongo direz, eun. Que mailan ez direla sartuko, Mailan ez direla sartuko. Ez, jarriko dugu igual azpian hor. Zurran. Bale? Bale. Bueno, asea, dekogu hemen, hau ebagitxoko ondo, apurtzu bet kenduko dugu erditik, eta hau da osoa. Bale? Juliana bezala. Guretan, apurtxu bet, beste bat apurtxu bet gehiago. Asa, oi, hemen ez. Du batera. Asa kostatzen jatzu zuei? Bai, jode, ze arraroa da. Umei, ni etxien, mekauen, demoteko umeri, ni alabari, mekauen, die. Casa herrero cuchillo palo, esaten dabe, hori da. Bueno, hasi direz, nagusiak direz ja, eta ja hasi direz jaten danatik. Bueno, kipula dakot hemen, apurtxu bete gatza botako dugu, eta beste aldetik dekugu asa egosten, hor, bale? Apurtxu bat egingo dugu hemen, eta gero pasatuko dugu guretik, eta amaituko dugu hemen, bale? Hit, tiaztu. Bueno, dekogu jardi jarrita, eta beste aldetik egingo dugu apurtxu bet asenarioa, ezta? Ebaiko gogu apurtxu bet eta fundan jarriko gogu. Kendu labea eta behar dugu ostera be. Eta egiten dugu, da
salteatu ondo, kipula, alde batetik. Gero, biniko dugu hemen topera. Eta hemen dauz bai platerak, gero jartzeko... Zin hori. Hau, bale? Gero. Bueno, garbituko dugu hau ja. Etxu labanak. Hemen dau? Ez dakit. Hemen dau, bai. Ardugu apurtxu bet brotza, bat. Bueno, hau ja kasi egina dau. Gurtzu begi hau. Eta joan gara. Bueno, honik hau pasta filo. Problema handien dekona, jartzen badozu hemen estiratuta, ze gertatzen da, haizeagaz jartzen da oso gogor. Eta ezin dira erabili. Oso finak diraz. Eta honek egin leke pastelak eta holango gauza guztiak, Gaur egingo duguna da, rollito de primavera, baina egin leke pilo bat gauza, bale? Bueno, ibaki gogu. Martxan dau ja, labea. Eta beste bat. Jarri prestatuta dago. Hau pensatuko dugu ja. Eta amaitzen dugu honekin. Osoa igual ez dugu jarriko. Bueno, kasi egina dago, Ja amaitzen dugu, ja. Eta hasiko gara jaten apurtxu bet. Zeran zoaz? Ondo. Beti, ez di? Bai, ondo. Agatuko dutxute izena, bai. Eta beti bezala, jartzen badugu zeo zer labean jartzeko. Beti papel gainean. Bueno, behitu dugu zelandoan, ja, gorantza, ja igonda, masa, eta ja emetik, ja, hasi behar da, egiten nahi baduzu, bale? Oso erreza da egiteko etxien, bale? Errezeta segidu, eta ez dago arazorik. Ikusiko dozue. Egin genuen nik, irakasleak dekon hartzandan, bebai, olako gauza bat, eta, ateratzen dabe oso gozo, Eta etxien prestatu du bebai, eta alabarik gustatzen dago asko. Txak, probatu inber duzu etxien, ez dakit umeak, baina nagustiak bebai. Bueno, erdie, kasi ja. Bueno, behar duguna da,
apurtxo bet olioa. Neko olioa hemen. Botako dugu, hemen zer da, kikoman. Zagutzen duzu hau? Soja. Erabiliko duzu etxien, ja, guztiok, ez da? Gitxi gora bera. Hau da, gluten barik, bale? Erabiltzen dugu, ze ja jente etortzen dan eta erabiltzen baduzu zeo zer honekin, por lo menos gluten barik. Ahí llegó, 102. Vale, ja kasi egina dago. Ipiniko dugu hemen. Eta koiara bategaz. Emango dugu lehenengo apurtxo bet olioa. Vale? Eske, pegatzeko. Ikusten duzu hemen hortik bai, ezta? Bai. Antonio kamara da, eta da bil hortik. Etorri nirean, ingo dugu hemen beste gauza bat. Ezagutzen duzu orkesta galdakokoa, orkesta? Dakapo, deko izena, enboten da hemen kontzertuak. Eta domeka batean, egingo duguna da, ni sukaldotu, pater bat edo bi, esango direz. Zeo zer egingo dugu foarekin, edo zeo zer egingo dugu. Eta haiek musika jotzen. Orduan, zeo zer espeziala izango dela. Ez dakite sarrera egongo direz guztientzat, baina, bueno, gitxi gora bera. Bueno, hau deko ja, ipini dut barruan, eta ja, jarriko dugu ja egiten hau, bale? Eta, ebagito dugu emetik, eta emetik bebai. Eta jarriko dugu papela hemen gainean. Rollito primavera. Umeak jateko barazkiak direz. Oso espezialak hau. Ez que espabere ez dure jaten. Gapez, oso izaten da, oso gogorra izaten da. Bueno, iniko gu hau. Alde batetik, bestetik. Eta hemendik. Epai, apurtu da apurtxuet. Baina, hau gorantza. Beste bat. Boste ingo dugu, bale? Zeran zoaz? Esti? Tartak ipiniko ditut orain. Bale, ba, primeran. Koño. Zema jarri duzu, 100? Jode. Ez, 100 ez, baina kasi. Ia guztiak. Ba, hor dago. Ondino beste erdie. Ba, bere gero arratzalden eraman dute tabernara. Ba, hori da, azkenean datorri nilean joan gara Japoniara eta plater, bueno, nik egonaz ja mundutik, bueno, leku askotatik, Mexikotik, Uruguai, Argentinan bebai, Txinan, Japon, Frantzian, hainbeste bider, Frantziatik, bueno, leku askotatik ibili gara, eta beti, aurkezten gure sukaldari, ez da? Eta beti goten gara egiten, hori da, Hitlak direz, izan da ben, Gabino izan zen gure, bueno, arduraduna edo, ez zaten, os traigo aquí para que pegamáis Hitlas. Hori da, azkenean da hori, oso gozoa egoten direz, baina... Bueno, ja, amaitu duki. Labean sartuko dugu. Josemi. Zein falta jaku bakarrik, da, hau gordeko dugu hemen nengo jata. Plater bat hautzean zenbat ipintzen du?
Plater bakoitzean zenbat Bat, ipintzen ditut, bat, bakarrik. Guztiontzat badao, eta gero errepikatu behar dago, errepikatu. Papela deko zu hor, ez da? Hor. Bai, hemen da. Egin dugu duguna da, hemen jarri, azkeneko hau sartuko dugu labean. Eta platerak geratu direz, ez? Bueno. Bai. No, platerak horrek handiak, ez. Hori da. Hau behar dut. Jartzeko... Eta, bueno, honekin kasi amaituta dekogu, hau jarriko dugu hemen apurtxu bet. Olio apurtxu bet. Eta markatuko dugu apurtxu bet, bale? Honik brotxetak egin duten umeak. Egin dituen. Apurtxu bet egin, bero du. Batxu dago gaztaia bakarrik. Venga, hemen jarriko dugu apurtxu bet. Beti egiten nazenean hemen sukaldaren klaseak gero prestatzen dut platerak eta jartzen dut hemen erdian. Bale? Hemen ipiniko dut bat gitxi gora bera, aukeratuko du bat. Hemen politagoak, nortxu direz. Holangoak. Arrautza behar du. Horre bai jarri leke hemen azpian ja, Vale. Eta azkenean, nik asko gustatzen dake, apurtxu bet, hemen jarriko dugu. Ja deko guzu ja erdi prest. Bueno. Eta falta ja hemen gilda gainien olioa, baina benetako olioa esaten dut bezala, ez da? Olioa AOB esaten da ben bezala. Jarriko gometik. Eta gero ikusteko, bai, hemen egongo direz. Zuek prestatu duzun plater guztiak, brotxeta guztiak, eta honekin jamaituta kasi da dekogu, ja? Bale, jamaituko dugu, joango gara apurke hemen jartzen hiladan, sartuko gometik, nahi duena jan gazpatxo hori, probatu por lo menos, eraman, dau pilo bat, eta gero dekozu hor probatzeko, bebai, tarta Santiago, errezeta hartu duzue, oso erreza da, ze da 200 gramu bakoitza. Azukrea, urina, gero zer da, klarak, eta, bueno, klarak edo zelan deko zuringo, eta bebai, zer izan da, almendra, bale? Almendra ja erosten duzu leku askotan, nik erosi dut hemen justo eroskin, bale. Ez du nahi egin propaganda, baina eroskin edo liden edo nahi dozun lekutan agertzen direz, bale? Amaituko dugu honekin.
Venga, ya casi dago. Zeran, zoaz, ondo? Bai. Venga, niko dugu hau. Separatu hau da... Ja, horrible. Horre, que sí. Jo gana separatzen. Zu jartzen tarta gainean. Bai, batzuk ipiniko ditut. Bai, lasai, jarriko gai amaituko dugu, ipiniko dugu hau gainean, eta hartzeko, bale? Eta gogorrena da hau separatzeko. Baitu, ja, hasi dut. Hartu dut bidea. Bai. Ikusten duzu bat txikie badala, ipini bi, Bale. Bueno, ja, honekin. Ikusia? Venga. Bale, hori ipiniko ditut tiru, baina txikia ipintzeko. Joder. Dau, berreun, por lo menos. Bueno. Ba, honekin amaituko dugu. Zeo zer nahi duzu galdetu edo zeo zer... Hau izan da gure azkenengo Masterchef edo Masterclass nahi duzun bezala egin dugun aurten. Egon gara egiten hemen lebatza, makaioa, Japoniako sukaldadea, ez da gauza batzuk egin dugu egun batzuetan. Eta azkenengoa izan da, umeentzako egiteko, ez da? Henduko dugu. Baina egun batean, egin behar dut, edo galdetu behar dut, umeak zer nahi du, probatu edo zer nahi du egin, ikusteko zer egiten, etxien behitu. Ja amaitu dugu, hau izango dela, rollito de primavera, bale? Pizza ez dago asko, kasualidadea. Ez dugu egin, ez dugu ekarri asko, baina probatu leke. Zedana nik ez dut eramango etxera, oseake. Hau guztiak da hemen bazkaltzeko, jateko edo hau ebaiko du erditik. Eta hau ebai. Hau guztia hemen aurrean dagona. Hau epiniko dut azkenean. Eta hemen jarri duguna, papela, gero garbitzeko aurpegia bai. Ebaiko dut pizzak, ez direz egongo asko, baina kontuz, hileran jarri itxaron ondino, bale apurtzu bete? Amaituko du ja, Nagusia be bai, Nagusia be bai, hombre, hau direz danontzat.
ez dago galderik, beti izaten dute berdina, baina, bueno, nagusiegaz agertzen direz itaunak, Paiosi da bat. Nora? Uepa. Pizza. Beitu, hasi, danok egon hortik, eta handik etorri, guztiok. Bale, bezedez. Handik etorri, bai. Hortik, venga, atzerantza hori da. Iadan, baina ondo, bale? Eta gero hasiko gara, emetik, bale? Kaixo! Epa, parkatu kaina. Holantzea. Bale, venga, karriko dugu hau. Bale, ja... Ba, ja, azkenean igual etxiko dugu. Bai, eski izakoa... Platerik igual, hobeto da, hori da. Ematen diet izkua. Venga, bale. Eta hasi nahi dozuna, hori, azpitik, kariño. Azpitik hartu eta hortik. Edo nahi duzu emetik igon. Azpitik joan, eta joan hartzen, bale? Edo nahi duzu, venga, egon emetik. Zer nahi duzu ja, venga, hasi. Hartu nahi dozuna. Gazpatxoa nahi duzu, Hori ez, Venga, nahi dozuna. Hori bai. Gazpatxo, eka bendi. Zuen, igual ipintzen dugu hau. Bai, azpian, bai agota olioa, bale? Gainetik. Bale. Da hogi hau, Olioa hemen dago. Oso ondo, venga. Venga. ¿Esto es su hartu platera? Hori da, ez bota, horantz. Oso ondo. Venga, aquí hau dago, osea, que lasai. Tarta da guztientzat. Ipiniko dut hemen igual, Ipiniko dut hemen. Bai, hori da, hemen gainien bebai dauz, bale? Zein, gozo dau? Gazpatxoa? Oso ondo, jo, Beitu, jarriko hemen gero azpia, botatzeko zakarrontzia. Ez dugu jarri hor azpian. Antonio, jarri dugu zukalda, pa tirar la basura, perdona. Ai, vale. Tráelos pa aquí, pa que sepan ellos. Zuei. Hartu zube bai. Hau, hartu dugu. Zube bai hartu, nagusiak. Hemen dauz guiao, bale? Tarta. Hartu tarta, venga. Eta hori, bai, gazpatxoa ez duzu nahi? Gazpatxoa? Hau, botak edo, ara bota behar. Bitu hor azpien egon da. Zakarrontzian hon dau? Bitu hor azpien dau. Justo azpian, bale? Tarta nahi duzu, bai bazuk. Tarta nahi duzu? Ez? Ostras. Hau hartuko